Rioko Olimpiadak lehiatu eta gutxira, esan zenuen eskubaloia utzi egingo zenuela. Ez? Bai. Erabakia noiztik zeneukan hartuta? Denboraldi hasieratik. Nire helburua zen Joko Olimpikoi horietara joatia, eta, bueno, naiz eta nire gorputza ondo egon, fizikoki jarraitzeko aukera izan, eta erabaki nun, hori. Orduan ustea, goi mailako txapelketa batean bukatzea, nik argi neukan nahi nuela bukatu ondo jokatzen. Eta zergatik nahi zenuen ondo jokatzen bukatu? Zaila izango zen bestea onartzea? Igual bai. Igual bai. Markel, duela 5-6 urte, Phelpsekin, Boltekin, Nadalekin zeuden Rion, eta egun, hemen Donostian zure ingenieritza bulegoan, bizitza asko aldatu da urte hauetan. Bai, egisa da, ez? Azkenean buelta handixa eman daun ere bizitzak, esan alda. Eta, bai, netako oso esperientzia politxa izan zen, ez? 15 egun oso interesgarriak, nire karrerari bukaera emateko, eta asko disfruta hone bana. Eta, bueno, ointxe bamentxe, lanian, ingeniero komertzial bezala, eta ointxe bertan esan aldot posi nagoela. Ez duzu elite kirola falta mota zen? Oinez. Zuk esan duzu, gailurrean zeundela, erabakita zenukan utzi gartzen nuela. Bai, nik argi nekan, ez? Deskantzo bat bihar nebala. Erabaki hori hartzea, zaila da? Beldurra ematen du, zalantzaz betetako erabakia da? Bai, zaila da, ze azkenean zure bizitzak helburu guztiak aldatzen dira, zure bizi izateko modu aldatzen da, zu aldatzen zara, zure identitatea aldatzen da, gauza asko aldatzen dira, batera. Nire beldurrak zian odia jokatzen nuenean, eskualoira jokatzen nuenean, partidu horietan, final horietan sentitzen nituen emozio horiek, berriro ez sentitzea. Hola, bueno, quería deciros que estoy realmente emocionada por todos los mensajes que estoy recibiendo, que son momentos duros, pero la vida es así y bueno, que me voy a marchar fuera unos días y cuando vuelva pues daré una rueda de prensa para explicar los motivos de mi retirada. Esate duzu, asteburu osoa pasea izan zenuela negarrez? Bai. Egon nintzen, kalentura eta guzti eukin eban. Nik beti esaten dut, kalentura neukala, neukan tristura gaitik, ez? Ze oso tristea izan zen, egia zen. Emozionantea, baino tristea. Eskubaloia bukatzen zen, niretzako. Eta sinistea berriro ez dozula jokatuko oso zaila da. Ezin dozu imaginau. Ze dara matzazu 20 urte hori egiten. Orduan, bapatian hori bukatzia, naiz eta prestatua egon, zaila izaten da. Rutina hori azten dozunean, konturatzen zara orduan, eta esaten dozu, wow. Ez dela bueltako, bukatu dala benetan. Behasain entzun dela, 3. mailan zeundela, hasi zinen pentsatzen, bueno, nire bidea futbolean bukatu da. Bai, 33 urten euskan, ja dagoeneko ez zeuden talde asko ni fitxatu nahi nindutenak, baina beste bide batzuk ere ja bilatzen hasi behar nuen, beste aukera batzuk ireki ziren, zabaldu ziren, eta erabaki nuen, momentua zela futbola usteko. Ezagupena, jendeak kalean jas ninduen gelditzen, etzian autograforik eskatzen, ez argazkirik, ez zer. Hori egun batetik besterakoa da? Egun batetik bestera. Askorentzat bikaina izango da, ze batzuk ez dute pertsona publiko izan nahi, baina txaloetara, autografoetara, maitatu izatera, denok ez dakit ohitzen garen, baina adiktiboa dela uste dut, eta egun batetik bestera guzti hori amaitzen denean, uste dut saltoa vertiginosoa dela. Ez dakizu zer datorren, ez dakizu zeingo dozun zure bizitzarekin, ez dakizu zertarako baliogarria zaren, eta luto bat pasatzen dozu, ni beti esaten dut luto bat pasatzen dozula. Naiz eta unibertsitatean karrera bat ikasi, naiz eta master bat euki, hizkuntzan ez daki zer, ez daki. Galdetzen nuen, nire buruari galdetzen nion, eta Eli Pinedo badaki zeo zer egiten, eskubaloira jokatzen ez den zeo zer gehiago badaki egiten, hori zan nire galdera.
nik nire buruari egiten nion galdera. Pizkanaka igartzen dozu, azten zarela gauza desberdinak egiten, o berriak egiten, eta ja minori jun egiten da. Denak ez dira egongo prest trantze honetatik pasatzeko? Baina basako dia. Basako dia. Eta erabakitzen badute, bakoitzak eurek erabakitzen badute noiz bukatzea, sorte handia aukiko dute.